Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Gaur hasiera ematen diogu aste santuari. Santua da aste hau gertakizun handiak eta ondorio handikoak gertatu zirelako. Jesusen azken afaria, bere heriotza eta piztuera. Eta gertakizun horien atarian Jerusalemeko sarrera. Guk gaur gertaberritu nahi duguna. Jesus asto gainean sartu zen Jerusalemen, eta jendea oihuka ari zen. Hosana ongi etorria. Guk ere, Jesus maite dugulako eta behar dugulako, gure eskuetan ditugun erramu adarrak bereinkatuko ditugu Jesuseri azkoitiko kaleetan ere ongi etorria emateko. Horrela, Elizara joango gara gero, prozesioan, Jesuseri lagunduz, eta Elizan familiko mesa ospatuko dugu denok elkarturik. Nos hemos reunido aquí porque queremos acompañar a Jesús en el recuerdo de su entrada en Jerusalén antes de morir en la cruz y resucitar para siempre. Por eso, los niños y niñas de Azkoitia y los mayores que os acompañamos, queremos agradecerle todo esto como lo hicieron en Jerusalén, saliendo con palmas y ramos en nuestras manos y cantando bien fuerte. Egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, berenka itzazu erramun adarrauek. Eta egizu Kristo gure lagunari, zure semeari, goraka eta kantari jarraitzen diogu, Beronen bidez, betiko Jerusalemera iritsi gaitezela, beronengan iraun dezagun, eta ekintza honen fruituak eman ditzagun. Errege bizi baita, izaldi eta gizaldietan, Anche io sono eta Olia mendi ondoan Betfagera iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez. Zoazte aurreko auzo horretara, eta berehala aurkituko duzue asto bat lotuta bere umearekin. Askatu eta ekarkidazue. Inorrez esaten badizu erantzun jaunak behar ditu eta berehala itzuliko dizkizu. Guzti hau gertatu zen profetak esana bete zen. Ziongo alabari horran non datorkizu zene erregea. Apal-apal asto gainean eserita, asto zamari baten umearen gainean. Joan ziren ikasleak eta egin zuten ala. Jaunak esana, eraki uraine berrituko dugu basarrera hura,
aterako gara, burutzeatuko da aurretik.